Ilusioa, zinea, bete-beti ikustia. Eta bereziki, izte askotan, hemen, aurkezten egon den, norbait berriz bueltan ikustia, Txomin Mindegia den bezala, beraz. Txalo, bera, ondo zen. Toma, eskerrik asko berri, berze urte bate, orko bazkai giratu. Eta firmatika dugu kontratua, urren urteko. Eta nahi dut eskerrak eman bi personak. Lehenizkoa da Samba. Samba, ni minolen egon zen mendi arduradun, mendi sekzioko arduradun bezala, nire egia da, bai arduradun zeli, bai oain. Zio inok geuz erramarrik, eta ja, zakit, hogeita magoz urte. Beti, irula egun lehenago, torzunak nara, kurtzen dukinea, hori dagoen, pazientu katxarra duzik. Egunin bera, bazkari duzatzen gara ratio, kaito bai ozen martxa, orduan. Urtero horregoten da, ez du inoiz faiatzen, ez du inoiz geuz erramara, orduan, Samba, gracias, etikatuko gundi, ¿vale? Batzuk kriston gogu erratzeko, aspalditik, gaur kusita hainbertu egin hanik egiko. Nahiot, esker, esker matalen, alik eta gehiena man errekako presidente den Joseba Legarrari. Presidente bezala, zute imaginatzen al, zenbat gauzu marra dira. Erreka, kirol elkartea, batzu, kriston sekzioekin. Judo, pilota, kubaloia, gero eta kirolari gehiago aire parte hartzean erreka baberi. Hori da gestionatzea, dena, biharren lan guztia da barbaridade bat. Eta Josebak ikendun lana, Joseba da izugarria. Ez hori bakarrik. Beste ekitaldi guztietan, sekzio diferentetako ekitalditan. Arduran bakoitzak saiatzen da. Lan pizkotik lo saiatu, nio bera, beti hor dago guri apoio eman, beti. Urtema ginen gehiago nintzun. Orduan, ezin da dirukin pagatu, hau dena, zuzuko horatzen nintzera, badakiko. Nire hori, eskerrik asko, ez dugu holko presidenterik arrautu bat, eta uste askotako, bale? Zer amarduni, zakiguna. Munduan, alpinismo, eskalada mailan, izaka eltzigun, alpinista hobenak akustu gaur hemen, guretzat lazer utza bat da. Datu bezala, oain dela 19 urte, bi anaiek hemen egon ziren, gurekin, oain dela 19 urte, elite mailan ziren, eta izan mundu ziren zerrinen, eta 19 urte, hor mantenju dire. Alpinismo eta eskalada kirol batean, hor mantentzia, 19 urte, zugarriko merita du, eta horrekin dena zen dago, eta azken datu bezala, hauten, zazpigarren aldiz, kirolet de oro, zarietana izendatua. Bat, ez dizidu, zazpigarren aldiz. Horrekin, dena zaten dugu. Bera, ziltzen naiz, eta gaur, genuzteren, poba naia. Placer realmente berriro zuekin egotea, 19 urte beranduago. Oso pozik gaude, mila eskeri bai. Bidikatuko nahiko genioke emanaldia Ainarari, zure arrebari. Zalo bero gani,